nik ere komentatu egon bezala, ikusten genuen prebizioa gaizki zetorrela, eta gainez udaletxean sartu ginenean, aurrekontuaren exekuzioa nahiko aurrera eta geneukagun. Ikusi genuen egoera ekonomikoa atzera egiten zuela, rekaudazioan atzera egiten zuenean, irailean gogoratzen bali mazate alarma guztik piztu ziren diputazioare eta esan zuten, nondik inora zela rekaudatuko aurreikusten zala, aurrien ja uste alkatekin eta lehenengo bilerak esan zirela esateko hori etzala beteko. Orduan egin genduna zen, azkeneko hilabetetan, iraila aurri azaro eta abenduan, aurrekontua prestatzearekin batera egin genduna zen prebizioak amabostean behin eta hilabetean behin prebizioak egin nola izten eginen eta ze partidak itxi behar genituen. Gure proposamena izango da, 385.000 euroiek, hau da 2011 urten aurreztutako dirua, aurtengo inbertsioetara gehitzea. 2012 urteko inbertsioetara gehitzea. Horrek suposatzen du, aurtengo inbertsioetako daukagula 707.000 euroko inbertsioak iteko almena, gehi 385.000 euro. Horrek ematen dizkigu, milioi eta berreun pasatu esan dutxugula inbertsioetako. Hori izan da, gutxi gora bera egin ajustatu alten duen guztia gastu korrontea, eta sortez ere, inbertsio gehiago izan dugu, aurreikusi baino, inbertsio gehiago izan da udaletxean. Eta aurtengo ejertziziorako zer egingo dugu, dakizuen bezala eta aurrekontuetan, memorietan hori jaso genuen eta konpromisoa da, eta hasieratik horrela esan genuen ere, transparentzia horren baitan izango da, 3 hilabetean, 4 hilabetean behin jasota dago memorian, baina segurazki 3 hilabetean behin egingo dugu, itxiera prebizioa aurkeztuko dugu ogasun batzordea. Hau da, talde politiko guztiek jakingo dute, udaletxearen kontuak nola diran. Eta guk ere, gure itxiera prebizioak hilabetero ingo ditugu jakiteko nun lotu behar dugun gastua, nun ajustatu behar dugun eta nondik nora egin behar dugun bidea aurrekontu begira. Demostratuta dago, horrela egin izanak aurrekurtean, momentu honetan daukagun egoera. Segurazki, tasak zazen diru horrekin, bideratuko genuen bestela bakarrik fondo forala itzultzea, eta ez genuen aurrezkirik izango aurten, eta gastua ajustatzea, albidetu du, momentu honetan aurrezki bat egotea, eta aurtengoko inbertsioko kopurua handiagotzea. Eta, daukagu prebizioa gutxi gora beraz, badakigu ze partidetan aurreztu dugun gehiago, baina, gehien bat da gastu korrontea ajustatu izan da. Gastu korrontea ajustatzen duzunen, aldenen ematen dizu aurrezteko modua. Etorkizunari, beltz, baino gu mezu optimista bat eman nahi dugu, ez? Beltz dago, badakigulako, zegoera ekonomikoan dago Gipuzkoa, dago Euskadi, eta estatua, eta mundu osora gero gaitezke, daukagunakin, aldela daukaguna mantendu eta horrea jarraitu. Eta inbertsioek kalterik ez izan eta politika sozialetan guk kalterik ez izatea. Horrenek kalterik ez izatea.